Kaixo egunon Joseba, Kimetz Garate naiz, Zurikaldein Neguritik. Gonbidatzen zaitut sartzera. Bueno, gure familia betidanik eukidu gozotegiak. Negurien hemen 1993an zabaldu denun. Zabalduzun nire aitaren aititeak. Lehenotik bazetorren Bilbotikan, eta Bilbon irekita zegoen nire aitaren aititeren 2 ramamak iraki zuen. Osea, nire ja naiz 6. belaunaldia. Eta gainera, obradoran lan egiten dudan familiko bakarra naiz baita. Gu jarraitzen dugu betiko errezetak egiten, hobetzen saiatzen gera. Gure produktu arrakastatxonak dudarik gabe, gurinazko pila, Karolina, tartetan espinaka tarta oso ezaguna da, kolinetak, santonoreak, kafetxoarekin hartzeko pastak, saloian ere badazkagu txokolatea, bertan egindako txokolatea, baina gehien bat gurino pila. Ni bauzue, obradorera jaitziko gara eta ikusiko duzuten nola egiten dugun gure gurinezko pila. Masa prestatua da gau, arain egun hasi ginen gauza prestatzen, atzo enpastatu denun, fermentatu inbar du estufan, eta gero estufatik kamarara ematen dugu. Ja, kamaran gau oso bat egon da, eta gaur atera dugu, eta orain hasiko gara mozten. Forma emateko. Eta orain jarriko dugu, hemen laminadoran, neurria jartzeko. Luzatu egin dugu, ja neurri berean dakagu guztia. Gurino pila bizkaitarra da, beste toki batzutan ere bai egin dituzte, Madrilen saiatu dira egiten, ez dute puntua harrapatu. Errezetan ez dago sekretua. Errezeta edo nor jakin dezake errezeta. Da errezeta hori erabiltzen jakitea. Gauzak dino, bere garaian gozo Jesuso bat etorri zela Bilbora, gurin krema sartu ziola, eta bueno, hortik hasi zen gurinazko pilaren asunto guztia. Gurino pilak egiten ditugu rektangularrak. Beste toki batzuetan goleatzen dituzte, 2 tamaino egiten ditugu, txikia eta handia. Gurino pila mozten ari gara, hau dira tamaino handiak, eta gero hemen adibidez aterako ditugu txikeak. Egun hon batetan egin ditzakegu, pues ez dakit, 200-300 opila, bai, soberan, bai. Gero honetaz aparte, egite ditugu, guk esate dituguna, gurino pil XXL. Horre, on daitezke kilo batetik, 2 kilora. Opiloiek erabiltzen ditugu, normalean guk lan egiten dugu gelatirekin, berak izoskiak egite dizkigu dela, eta egiten du gurino pileko izoski bat. Atzarrira eramaten ditugu opilak, baditugu kasuak ere bai estatu batuetara adibidez, Suizara ere bai boioak eraman ditugu askotan, Galiziatik eskatzen digute boioak. Orain boioa, hemen sartuko dugu, fermentadoran sartuko dugu. Hemen fermentadoran egon behar da 5-6 ordu fermentatzen. Eta beste kuriosidade bat, Euskal Herriko gozogi guztiak elkartzen, bere garaian egin genuen Picassoren Gernika, txokolatez, tamaino naturalean, Parisera joan ginen, aurkestera, txokolatez munduko feririk garrantzitsuenera, eta horrego ginen. 5 ordu pasa ondoren, ja, gure gurino pila badazkagu fermentatuak. Orain, arrautzarekin margoztuko ditugu, dore kolore hori ateratzeko. Orain inber duguna da, azukrea jarri, erdik aldean, polit-polita gehatzeko gure gurino pila, eta ja, labera sartuko ditugu. Bueno, 8-9 minutu ondoren, ja labetik aterako ditugu, eta hemen dazkagu, gure gurino pilak, egosiak, erditik zabalduko ditugu, eta gurina jarriko ditugu. Bueno, Joseba, hemen dakezute gure gurino pilak, eta badakizuten, nahi duzutenan etorri alzaete, Zurikaldein Negurira, hemen egongo gara Negurin eta Portugaleten. Ikusi arte, venga, agur!